Arrasate garapen iraunkorrerantz. Arrasaten giza balioak nahiz balio ekonomikoak garatu ditugu. Eta esan genezake, horiek garapen iraunkorrerako oinarriak direla. Arrasatek buru belarri dihardu lanean, herrian etorkizun hobea lortzeko. Arrasate garapen iraunkorraren bidean jartzeko, garrantzitsuak dira herritarren parte hartzea, eskubide guztiei errespetua izatea, herritarren ongizatea, gizon eta emakumeen arteko aukeren berdintasuna, euskararen presentzia indartzea eta herriko historia errekuperatzea. Testu inguru horretan, hainbat ekintza proaktibo sustatzen du, udalerriko biztanleek bereganatzeko. Adibidez, bidezko kontsumo arduratsua egitea, birziklapena indartzea, herriko merkataritza sustatzea, euskararen erabilera areagotzea, eta horiek lortzeko, baserritarren ekimenak balioan jartzea eta parte hartzeko bilguneak sortzea. Horrela, azpimarratu behar da herriko azokaren balioa handitzea. Azoka biziberritzeko eta arrasatearrek erabiltzeko ekintzen bidez. Bidezko eta elkartasunezko merkataritza indartzea laguntza behar dutenei laguntzeko. Gauza berak gertatzen da herriko merkataritza hobetu dadin. Arrasate, leku atsegin eta interesgarria izatearen kontzeptuarekin. Baita oinezkoen aldeko politikak sustatzea ere, eta autoaren kultura alboratzea. Edo birziklatzeak ehuneko handiagoak lortu ditzan, eta hondakinekin sortzen den arazoez herritarrak jabetu daitezen ekimenak. Horiek guztiak iritsiko zaizkigu herritarrak jabetu izanaren ondorioz, izan ere, herritarrak jarrera kritikoa hartzen ari dira hain gertu bizi dituzten arazo horien inguruan. Bide horretan, azpimarratzekoa da udaletik eta ikastetxeekin batera, aurrekin egiten ari den sentsibilizazioa eta hezkuntza lana. Horrela, datozen belaunaldien kontzientzian eta jakintzan praktika egoki horiek txertatu nahi ditu. Ekonomiarekin eta kontsumoarekin lotutako gai hori ezkain, kulturarekin lotutako ekintza garatzen ari dira, hala nola, Arrasateko historia errekuperatu eta zabaltzea, herriko nortasuna indartze aldera edo Arrasateko hizkuntzaren erabilera bultzatze aldera. Plangintza eta ekintza horiek guztiak Arrasateko udalak sustatzen ditu, eta horiekin batera, hainbat elkartek eta erakundeek herritarren ekimenak bideratzen dituzte eta haien adostasuna bilatzen dute.